Ongi etorri txirrindulariak web saiora. Gaurkoan gure 12. atala dugu eta gaur saio berezi bat egingo dugu eta denboraldiak orain arte eman duena errepasatuko dugu. 3 urte hilabete daramazkite lehiatzen, gu haien atzean kamerarekin eta beraz erabaki dugu badala garaia errepaso bat egiteko eta izen propioak nabarmentzeko. Beraz, goazen atzera eta goazen otsaiera, otsaileko lehen asteburuan Euskal Herriko denboraldia martxan jarri zelako. Eta non, eta beti bezala, Ipar Euskal Herrian. Egia da, Ipar Euskal Herriak lasterketa gutxi dituela, baina denboraldia hasieran protagonista izaten da zalantzarik gabe. Eta lehenengo egunetik protagonista nagusia izan genuen eta oraindik ere protagonista dana Euskal Herriko errepidetan. Mark Lustenga Jarroalerria taldeko txirrindularia izan zen lehenengo etapako garailea. Ihesaldi baten sprintean erabaki izan etapa eta bertan Markek garaipena lortu zuen. Nabarmentzekoa da, Markek aurreko urteak Frantziako talde baten, La Pogmarseillaise taldean egin dituela, beraz esperientzia zekan horrelako lasterketa baten, esorbazke Frantziako tropelarekin eta euren ritmo eta moduekin lehiatzen baita, beraz Markek bazuen esperientzia eta horrek erraztasuna eman zion irabazteko. Eta Sorbazkek beste 4 proba izan zituen, bigarrenean, hirugarrenean, laugarrenean eta bosgarrenean txirrindulari frantsesek irabazi zuten, nabarmentzeko bat, azkeneko etapan Romain Feiu garaile izan zela, baita ere bigarren izan zen, gogoratzen ez duzunentzat, Romain Feiu Frantziako Tourreko maillot horia izan zen, duela 10 urte baino gehiago. Beraz, Sorbazken bai existitzen dela aukera txirrindulari beteranentzat lehiatzeko. Hortaz gain, beste etapak txirrindulari gazteagoentzat izan ziren, nahiko gazteak zirenak, batez ere nabarmendu dugu talde gazteak, formakuntza taldeak gailendu zirela, tartean Sandy Dagdan BNDU taldearentzat garaipena lortu zuela, BNDU taldea Total Direct Energy taldeko arrobi taldea dela. Garaipena lortzeaz gain etapa baten Sorbazeko garaipena lortu zuen, puntuko sailkapena da, baina garaipena erabiltzat izan zen, eta gero tamalez Ipar Euskal Herria ahaztu eta Euskal Herriko denboraldia zen otsaileko azkeneko asteburuan. Beti bezala afizionatuek denboraldia Zumaian hasi zuten, Zumaiako proba ordekatzuan eta berriz ere Mark Lustenga izan zen garaile. Markek garaipena lortu zuen esprintean, tropel handi baten buru sartuta, eta honek esan nahi zuen Lustengak erritmo oso ona zuela denboraldia hasieratik eta bi garaipen lortuta, hilabete bat baino gutxiagon, esan nahi zuen oso gauza politak egiteko asmoa zuela aurten Markek. Eta afizionatuen abiatzen txapelketaz gain, baita ere juniorrek martxa hartu zuten eta asteburu berean eta egun berean esan, 1000 lasterketa izan genituen, bat Eibarren, bestea Bilatuertan, eta biak lasterketa klasikoak dira, denboraldia hasierarako. Nabarmendu nahi dugu, Eibarren izen handiak nabarmentzen hasi zirela eta orain arte denboraldian protagonista izan ari den Aimar Etxeberriak lortu zuela garaipena eta bestaldetik Bilatuertan orain arte ikusten ari garen fenomeno bat. Egia da Euskal Herriaren txirrindularitzaren egoera beti ona izan dela eta beti kanpoko talde asko erakarri dituela, baina aurten pandemiak eraginda eta beste herrialde batzuetan dagoen txirrindularitza eskazia dela eta geroz eta talde gehiago saiatzen dira gurera etortzen, baina gogoratu probak mugatuta daudela partaidetzaren aldetik, are gehiago gobernu batzuk, batez ere Nafarroako gobernuak mugatzen duela partaidetza 150-155 partaideraino proba desprofesionaletan, beraz egia da aukera gutxi daudela sartzeko proba batzuetan, baina Bilatuertan ikusi genuen eta orain arte ikusten jarraitu dugu nola proba guztiak betetzen dira, ez dago ia aukerarik txirrindulari gehiago sartzeko eta hori fenomeno bat izaten ari da maila guztietan eta karrera guztietan. Eta martxoan sartuta, juniorrek Euskal Herria txapelketa hasi zuten, gogoratu Euskal Herria txapelketa Euskal Herriko Federazioak antolatzen duten txapelketa dela, Euskal Herriko talde guztiek parte hartu dezaten eta bertan Donostiako lehenengo proba mitiko bat ere, egiakoa, lehenengo sorpresa esan genuen eta juniorretan
gertatzen ari den fenomeno bat ikusi genuen. Egia da, juniorretan badaudela txirrindulari batzuk oso indartsuak direnak eta garaipenak lortzeko indarrak dituztela, baina aurten maila orokorra oso parekatua da eta oso ona da orokorrean. Horregatik ikusten ari gara txirrindulari honenek edo berez favoritok dianek ezin dutela lasterketa kontrolatu, bai alde batetik talde eskaziagatik, ze talde nahiko txikiak daude aurten Euskal Herrian, eta baita ere besteek indarrak dauzkatelako, beraz lasterketa jokatzen ari dira gehiago taktikoki eta ihesaldiak. Orain arte ihesaldi asko lortu dute iristea, beraz aldatu da, ez da indartsuena ez du irabazten, orain gehiago da ihesaldiak bilatzea eta ziakaso, eta horrela esaten digute txirrindulariek, indartsuenek galera dakatez haiei ez diete usten alde egiten hasierako ihesaldietan eta beste txirrindulari batzuei bai, eta horiek izaten dira lasterketa irabazten dituztenak. Horrela gertatu zen egian eta beste hainbat lasterketetan. Egian ihesaldi batek irabazi zuen, Niko Alustizak garaipena lortu zuen ihesaldi batekin, esan bezala azkeneko 30 kilometrotan jo zuen, beste txirrindulari batekin, hanpoko txirrindulari batekin, eta biak bakarrik tropelaren baimenarekin alde egin zuten eta helmugaraino iritsi ziren. Eta Euskal Herria txapelketa izandaren nabarmendu behar dugu, egia da bloke indartsuena edo gehien nabarmentzen den blokea bloke gipuzkoarra da, egia da Nafarron bi txirrindulari oso on ditugu, Xabi Zabala eta Aznar benetako bat, gazteena, Bizkaian bai txirrindulari onak ditugu, Araban bloke potentea dago Iridui talde berriarekin, baina egia da bloke gipuzkoarra da lasterketa gehien irabazten ari dena eta bestetik indartsuenen jokatzen ari dena. Batetik dugu Etxeberria esandakoa, Erostarbe, Zubeldia, Zein, Alustiza bera, txirrindulari asko dago, Kasaizek ere garaipenak lortu ditu, txirrindulari asko daude Gipuzkoan goi mailan aritzen ari direnak juniorretan. Eta maila bat berago, kadeteak eta baita ere eskola kirolan lehiatzen diren txirrindulariak nabarmendu nahi dugu izenak baino euren egoera. Normalean kadeten mailan Euskal Herrian asteburu 2, 3, 4 lasterketa izaten dira eta aurten pandemiaren eraginez edo lasterketa bakarra edo lasterketarik dira izaten ari kadeteek. Eta orain bai afizionatutan pixkanaka abiatzen txapelketan martxan jarri zen, eta 2 proba bertan bera geratu ziren, 2 proba esan genituen, esandakoa Zumaian, nesta otsaila martxoko asteburu horretan izan, Lizarran sprint kurioso bat egon zala, Lizarrako proba nahiko selektiboa da, portu desente askalako, 3-4 portu eta gogorrak, eta azkenean 2 txirrindulari iritsi ziren helmuga lerrora. Pau Mikel Lizarte taldekoa eta Tobias Perri Gatoba taldekoa. Tobi Perri deitzen diogula, britainiarra da, eta inork ez genuen ezagutzen asko. Inmakulada pasea lekuan biak bertaratu ziren sprintari jartzeko, eta sprint oso arraro eta bitxi batean, azkenen Tobi Perrik sorpresa eman zuen, eta esan zuen, hemen nago, eta sorpresa eman da, erakutsi zuen beste hautagai berri bagen egunkala bialtzen txapelketako lasterketentzat. Eta gero gorlara igoera mitikoan ikusi genuen, sumatzen ari ginen gauza bat, normalen afizionatu mailan 2 talde izaten dute lehia nagusia, batetik Kajarroalek, bestetik Lizartek beti izan dute lehia hori onena izateko, bitalen naparrak klasikoak ira tropelean, eta lehia hortan ibiltzen dira urtero, baina aurten sorpresa ze urte askotako lan onaren ondorioz laboral kutsak maila oso ona ematen ari du eta txirrindulari askorekin hirukin garaipenak lortzen ari da. Gorlan izan zen haien lehenengo garaipena Asier Etxeberriarekin, baina Asierrekin ez bakarrik, Unai Iribarrekin biak irabazi zuten azkenen, eta Asier lehenengoa sartu, elkarrekin besoak elkartu eta gurutzatu zuten helmuga lerroa. Beraz, laboral kutsak, bere aspirazioak eta bere gogoak erakutsi zituen garaipenak lortzeko abiatzen txapelketan, eta Lizarte Kajarrural
lehia hortan sartzeko ea zein izango den urteko talde honena. Baina bihatzen txapelketaz gain, noski Espainiako kopa ere martxan jarri izan, Aistondo klasikoarekin. Bertan, Espainia mailako txirrindulari onenak egon ziren, eta zorionez Euskal Herriko taldekide batek, bera katalana izan, berriz ere Markus Stengak lortu zuen garaipena Aistondon, eta Aistondotik bi protagonista hartu genituen. Batetik Markus Stenga, azkeneko itzuli gogorrean erazoa jo zuenean, denok uste genuen iritsiteko aukera zituela, baina ihesaldi bat zegoen, baina azkenen Markek azkeneko kilometroetan gas handiarekin burua hartu zuen eta helmugaraino. Baina batez ere beste protagonista nabarmendu dugu Astondo klasikoa, klasiko luzea da, afizionatuentzat, 140 kilometro eta normalena da ihesaldi bat egotea. Hemen ere egon zen, lehenengo hiloera eta gero iheskide batzuk bildu ziren, eta bi minutu inguruko tartea hartu zuten. Alkizan gora, Mikel Valls txerrendularik astea, jo zuen eraso bat, pentsatuz, ihesaldia pixka txikitu nahi zuen, oraindik ere lasterketa arteak geratzen zen, baina azkenen bakarri joan zen Alkizan gora, eta bakarri jarraitu zuen azkeneko kilometro arte. Pentsa, Espainia mailako txirrindulari honenak zeudela, eguraldi petrala zegoela, iloera pilo bat zeudela, buelta bakoitzeko 2-3 iloera zeuden, eta Mikel Vallsek bakarrik egin zituen buelta guztiak, eta azkenean Markus Stengak hartu zuen azkeneko kilometro terdian. Eta martxoa bukatzeko albiste txarrak izan genituen, talde asko probak lehiatu gabe geratu ziren, Gorlan, Cajarruel eta Lizarte ziren, Telkom erdia egon zen, gero apirila hasieran laborakutxa ere konfinatu behar izan zen, danak koronavirus kasuengatik edo hurbilengatik, taldea konfinatu behar ziren. Orain, irailean sartuta, urtean izaten dugun hilabete berezina edo berezinetakoa izan genuen. Apirilean urtero modura eta bazen garaia berriro ere profesionalak goi mailan ikusteko Euskal Herrian iasko utxunea eta gero, aurten Euskal Herriko itzulia eta induren sari nagusia lehiatu dira, egia da, Zornotzako klasikoa falta zaigula. Induren sari nagusiaren legorroburua argia da, Valverde betirako dala, eta Valverdek noski garaipena lortu zuen Euskal Herriko talde batentzat garaipena, lehena gizonezkoen taldearentzat berezia da beti Valverde ikustea eta batez ere irabazten duenean eta indurainen irabazi zuen bezala erasoka bakarrik iritsita Inmakuladara. Zerbait berezia da. Eta bi egun geroago Euskal Herriko itzuliaren izan zen, munduko onenekin izan genuen Euskal Herriko itzulia. Baina egia da, munduko onenak zeuden Euskal Herrian, baina euskaldunak ziren munduko onenak. Eta egia da, eslovenoak izan zirela protagonistoago, ziakaso sailkapen nagusirako. Baina zehaztu, euskaldunok bi etapa garaipen lortu dituztela Euskal Herriko itzulian, biak talde berdekoak, Alex Aramburu eta Jon Izagirre. Jon Izagirrearen kasuan bigarren Pello Bilbao barin taldeko txirrindulariak ere lortu zuen, bigarren postua. Beraz, ziakaso 2019koa ezin izan dugu hobetu, 2019an Izagirrek lortu zuelako garaipena itzulian, baina aukera izan dugu munduko txirrindulari honenak, munduko lehia honena ematen Euskal Herrian. Eta batez ere nabarmendu dugu Alex Arambururen papera, aurten badirudi konfirmatzen ari garela Alex txirrindulari handia izango dela. Alex irabazten ikusi dugu juniorretatik, 2013an Euskal Herrian lehiatzen zenean oraindik juniorretan Espainiako txapeldun izan zen, eta hortik hona beti irabazten egon da. Baina apirila ez da bakarrik itzuliaren zande izan, baita ere afizionatuen lasterketa ugari esan ditugu, zorionez pixkanaka erritmoa handitzen goaz eta geroz eta lasterketa gehi esaten ari gara,
pandemiak baimentzen ari diguelako lasterketak ospatzea, eta tartean afizionatuen egun handiena izan genuen Valentziagaren oroimen eskoarekin. Aurten iaz bezala pandemiak eraginda lasterketa Arraten bukatu behar izan du, Euskal Herriko itzulia Arraten bukatu eta egun baten beranduago, eta Valentziagan lehen komentatzen genuen Lizarte Kaja lehia bizi-bizi izan genuen. Egia da, kasu honetan laboralek ez zuela maila eman. Triste izan zen Asier Etxeberriaren erorikoa Aiangora, ukondoa utzita aste batzutarako bajan dagoelako, baina laster suspertuko da eta berri bere galipenak lortuko ditu. Lizartek lortu zuen 3 txirrindulari aurrean izatea eta garaipena lortzea. Lehenengo, Pau Mikel. Podiumean ere Igor Arrieta, lehenengo urteko txirrindularia. Iaz, Ermita Gaina Challenge Iruñerreko itzulea irabazi zuena, beste hainbat lasterketa bezala. Eta aurten badirudi, honen arten lehiatzeko gogoak dituela eta azkar pasako dela afizionatuetatik. Eta Pau Mikel konfirmatu zuela bere asmoa nora dijoan, eta Valentziaga irabazita denok badakigu nundik dijoan bidea, Jon Barrenetxeak jarraitu duena iaz irabazita gero. Beraz, bi txirrindulariak demostratu zuten zein aspirazio eta nora begiratzen ari diren, eta baitaren ahaldu dugu Valentziagatik Joseba Lopezen Jarrera eulen taldean dagoen txirrindularia oso bizi eta oso indartsu ikusi genuela Valentziagan, eta seguru gaude eulen taldea eta batez ere Joseba gauza politak egiteko asmoa daketela batez ere egunan behin ikasketak bukatzen direnean. Valentziagaz aparte, noski, abiatzen txapelketa izan dugu hilabete honetan, apirilean Euskal Herrian. Lasterketa asko izan ditugu, Zornontzarekin, Durangorekin, Markina, Durana, Lazkaomendi, zorionez probak izaten ari ditugu. Eta bertan, protagonista nagusia bat izan da, Unai Iribar. Loraldian dago Unai, lehen esan dugu Gorlan garaipena lortu zuelan ez da bigarren sartu bere taldekiderekin, eta apirilean erritmo berdina jarraitu du eta garaipenak lortu ditu. Nabarmentzekoa da bere erakustaldia Markinan, hasierako kilometroetan ihesaldian sartu zen, eta berak eraman zuen ihesaldiaren indar guztia bukaeraraino. Azkeneko 2 kilometroetan harrapatu zituzten, eta azkenen Santiago Mesa eulen taldekoa irabazi zuen arren, egun hortako protagonista nagusia Unai Iribar izan zen, eta horrengo egunean Duranan beste ihesaldi txiki batekin, hau azkeneko kilometroan sortu da, garaipena lortu zuen. Nabarun nahi dugu ere Lizarteko gazteen jarrera, batetik esan duguna, Igor Arrieta, bestetik Diego Uriarte Unai Iribarrekin batera ihesaldian ibili zen Markinan, eta Mikel Retegik garaipena lortu zuen Zornontzan. Noren nahi dugu, txirrindulari gazteak dira, duela gutxi juniorretan zeudenak, Igor Arrieta iaz juniorretan zegoen, eta ja ikusten ari gara garaipenak lortzeko aukerak dazkatela edo hor lehian daudela, eta Nafarroan eta Euskal Herrian txirrindulari gazteen erreleboa izaten ari garela. Eta Lazkaoko proban, Lazkaomendi bukatuta beste urte batez pandemiaren eraginez, Laboral Kutsalen beste erakustaldi bat ikusi genuen, oraingoa noski Unai Iribarrekin eta Xabier Muriesekin, ziklodoslariarekin ikusi genuen, biak berri bere eskuak elkarri emanda sartu ziren helmugan, eta beste erakustaldi bat Laboral Kutsarekin lehen esaten genuena, aurten ez dela binomio bat Caja Rural Lizarte, triangelu bada Caja Rural Lizarte Laboral Kutsa. Eta abiatzen txapelketako sailkapen nagusiari erreparatuz, nahi dugu batez ere, aurten Imanol Alvarez txirrindulari gaztea sorpresa ematen ari dela, eta nahiz eta garaipenak lortu ez dituen, lider dagoela, ezer taldeko txirrindularia, eta sorpresa moduko bat, betidanik ibili da hor Imanol postunak egiten, baina inoiz ez garaipenak lortzen, garaipen gutxi lortuta juniorretan, baina orain sendo dabil, taldeak ere ondo laguntzen dion, ez da gian bukaeraino ez iritxo, taldeak bere papera betzen ari da, eta Imanolek paper ona egiten du lasterketa bakoitzean, eta lortzen du lidergoa mantentzea, espero dugu abiatzen txapelketa ekainean bukatuko gana irabaztea, eta batez ere behingoz lasterketa bat irabaztea.
Eta juniorrekin bukatzeko, juniorrek jarraitu dute lasterketak izaten, hori ja albiste ona dela, eta lehen komentatzen genuenarekin jarraitu dute. Euskal Herria txapelketak etenaldi bat izan du, proba batzuk bertan behera geratu direlako, eta, bigarren blokea udan izango delako, behin azterketak eta klaseak bukatuta, beraz, orain, oinarrizko lasterketak izaten ari, baina lasterketa politak bizitzen ari gara juniorrekin astero. Eta ahaztu gabe, Nafarroako txapelketa lehiatu zela Lizarran, Euskal Herriko itzuliaren biharamunean, eta bertan, lasterketa Iago Agirrek irabazita ere, Xabier Zabala izan zen txapelduna, Nafarroako txapelduna. Eta errepasoa bukatzeko neskekin bukatuko dugu. Behingoz, pasaden asteburuan, nesken denboraldia martxan jarri dela. Egia da, duela hilabete bat martxoan lasterketa bakarra izan genuen Nafarroan, Atarrabian, baina Espainiako Kopa pasaden astean martxan jarri zen, Espainiako Koparekin, eta bertan beiteranoek agindua izan zuten Bitajein, 36 urteko Norvegiarra, Basi Taktik taldekoa, garaipena lortu zuen. Eta, egia da, beti dagoela polemika, ea veteranoek gaztei plaza kentzen diete, baina, emakumeetan diferentea da, kirolaren errealitatea diferentea dalako, eta, egia da, podiumeko 3 lehenak veteranoak zirela, podiumeko 3 lehenak atzerritarrak zirela, Norvegiar bat, Txekiar bat eta Italiar bat, eta laugarrena Idoia Eraso izan zen, pentsa lehenengo urteko txerrendularia, laugarren inzun txerrendulariak irabazlearen adinaren erdia dakala, deigarria da, eta, Idoia Euskalduna, Nafarroakoa, sorpresa eman zuen, iaz, egia da, Espainiako txapelduna izan zela erlojuaren kontra, baina, egiten ari diren hasierako lasterketa hauetan, sorpresa ematen ari da Idoia, ze maila oso ondian dabil, lasterketan aurrean ibilita, eta seguru hemendik gutxira garaipen lortuko duela, demostratzen ari delako ze mailan dagoen. Beraz, Idoiarekin eta beste txerrendulari gazte batzuekin esperantza dugu pixkanaka geroz eta emakume gehiago mundu mailako tropela honenean ibiltzeko euskaldunak izan da. Nabarmendu dugu Idoia Laboral Kutxako emakumezkoen taldeko txerrendularia dela, eta pixkat hori nabarmendu dugu Laboral talde berria aurten UCI kontinental maila estrenatzen ari dela, nahiz eta lasterketa gutxi lehiatu diren, badirudi Laboral Kutxa batez ere Idoia Eraso, baina baita ere Eukene Larrarte eta Paula Suarezekin gauza politak egiteko presta dagoela, eta ikusiko dugu noraino iristen den. Eskerrik asko gure gaurko bidea ikusteagatik, espero dugu zuek gurekin ados ez egotea eta beti eztabaida sortzea, baina errespetuz noski, eta berriz ere eskerrik asko beti ere gure bideoak ikusteagatik eta hurrengo arte.